dakizuen bezala, larun batean Ficoban aurkeztu genuen Euskal Herria Baik eta Euskal Herria Bilduk proposamen bat, gure bide propioa egiteko proposamena. Dakizuen bezala, proposamen horren ezaugarri nagusiak dira, herritarrak protagonista izatea, herritarrekin erabakitzea, konpartitzea eta bidea guztiok batera egitea, ez? Proposamena, egin genuen proposamena azken finean da ibilbide horri bat, ibilbide horri ireki bat, elkarrizketarako zabalik dagoena, erabakitze eskubidea oinarri duena eta helburu duena da. Nahi duguna da erabakiak guztion artean hartzea, konpartitzea, azken finean boterea herritarrei ematea. Ba, askotan, ez, komentatzen den urruntasun hori herritarren eta politikarien edo instituzioen artean, hori hurbilketa hori lortzea, urrunketa hori apurtzea, eta azkenean, ba, ariketa, plantatzen ari garena da, ariketa demokratiko bat egitea. Bai, ba, azken finean guztion artean gure etorkizuna erabakitzeko, Euskal Herriaren etorkizuna erabakitzeko, eta hori da genuen, finean egin genuen planteamentua, planteamentu errealista bat da, plantatzen duguna da eremu guztietan erabakiak hartuz bidea egitea, bidea definitzen joatea, eta bidea definitzen joateaz gain ere ekimenak ba, diseinatzen joatea, ekimenak guztion artean definitu, eta ekimen hoien inguruan ere erabakiak guztion artean hartu. Azkenean, ariketa demokratiko bat, tetaz ari gara hitz egiten, eskubide demokratiko bat eta oinarrituta, erabakitza eskubidea oinarrizko, erabakitza eskubidea oinarrizko eskubide demokratikoa da, eta horrek ez du inolako baldintzarik. Hau da, oinarrizko eskubide bati ezin zaio baldintzarik jarri. Beraz, plantatzen dugun bideak, bidea ezin dugu baldintzatu, baizik eta da, elkarrizketaren bidez, ba, guztiok iritzia jaso, konpartitu, eztabaidatu, azkenean elkarrizketa biderkatu. Bai, gizarte kohesio hori lortzeko, azkenean oinarrian dagoen erabakitze eskubidea praktikara eramaterako orduan herritarrei dagokien botere hori beraiek erabakitzeko eskubide hori ematerako orduan egiten duguna da gizarte kohesioa lortu, bai? Eta dagoen zatiketa hori ekidin eta desberdinen arteko elkarbizitza hori ahalbidetu. Eta azkenean alderdioi eragilei dagokigu bide ematea, ez? Gehiengoaren borondate horri, herritarren protagonismo horri, ze garbi daukagu hemen herritarrak direla protagonistak, ez alderdiok, bide ematea. Eta gu hemen gaude bide emateko. Orduan, gaurko kafe tertulia honetan, nahi duguna da, behin, proposamena aurkeztuta, nahi duguna da proposamen hori herritarrei ezagutaraztera emateko, edukia ba, azaltzeko, elkarrizketa piztu alizateko, ba, lehen ekimena aurkeztea. Eta zein da lehen ekimena plantatzen duguna, ba, gure proposamen hori herrietara, herritarrei zabaltzeko, elkarrizketa pizteko, ba, 1000 kafe, hemen ikusten duzuen bezala, 1000 kafe hartzea, kafe baten bueltan elkartzea, solasaldi bat egitea, ba, bikoteka, taldean, eta ez dauka zertan Euskal Herria Bilduk gonbidatu kafea hartzera, baizik eta norbaitek ere eskatzen baldin badigu kafe bat hartzea, gu preste egongo gara kafe hori hartzeko, konpartitzeko eta ekarpenak jasotzeko. Orduan, izango litzateke, gaur hemen aurkezten dugun proposamena, ba, zabaltzera, ba, herritarrengana iristeko, ezagutarazteko, ba, gure proposamena azaltzeko, edukiak aurkezteko, eta gero, ba, ekarpenak jasotzen joateko. Kafe baten bueltan, edo elkarrizketa baten bueltan, ez? Euskal Herretik, Euskal Herriaren zako, ba, bide hori egiten joan
joan alizateko. Eta, bueno, ba, gaur hori da zuekin konpartitu nahi genuena. Hemen liburuzka honetan daude dago jasota gure proposamena zein dan. Eta ba, lehenengo ekimenaren bidez, ba, nahi duguna da ba, proposamen honekin, herritar bakoitzaren gana hurbildu, kafe baten bueltan hitz egin lasai, ekarpenak jaso, bueno, izan genitzakeen diferentziak aztertu, baina bai bilatzen duguna da herritarrak izatea protagonista, bultzada bat ematea beraien borondatea errespetatua izateko eta beraien ere borondatea ba, erakundetara eramateko. Eta, bueno, ba, laburtuta hori izango litzateke, ba, gaur hemen planteatzen ari garena.